aurreko bideoan ikusi dugu nola egin gertaera normal bat. Orain ikusiko dugu nola egin gonbidapen bat, adibidez, bilera bat egiteko. Erabiliko dugu berriro froga G-Suite egutegia, eta orduan edozein egunetan sakatuko dugu eta sortuko dugu gertaera, gonbidapena kasu honetan. Izenean jarriko diogu bilera. Hemen ziurtatuko dugu zein egutegitan gauden froga G-Suite eta zuzen aukera gehiago sakatu. Aukera gehiago horretan berriro hemendik hasi behar gara egun osoan ez noski. Ordu konkretu batean, ordu zehaz batean izango da. Orduan kenduko dugu egun osoarena eta jarriko dugu ordua. Adibidez 10:00-etatik 11:00-etara. Beste aukerak berdin utziko ditugu, ziurtatuko dugu ondo dauden edo, batez ere berriro bada espada egutegia, berriro jarri aldugu kokapen bat, zein geletan egingo dugun, adibidez jarriko dugu hirugarrena gelan, eta hemen jakinarazpen bat nahi badugu. Abisatzeko ikusi genuen moduan aurretik edo. Baina orain bilera bat denez, hemen bai ziurtatu behar dugu haiek ikusiko dutela eta erantzungo dutela. Orduan gonbidatuak, gehituko ditugu gonbidatuak. Bilera bat baldin bada, behar bada bakarrik, persona konkretu batzuekin egingo dugu. Kasu honetan nik jarriko dut ikasle 0 bat, gehitu aldugu gonbidatu gehiago, eta zerrenda bat egin. Eta orduan, hemen kontuz gonbidatuen baimenak, zer egin aldute gonbidatuek gertaera horretan, edo gonbidapen horretan. Gertaera aldatu, beste batzuk gonbidatuen zerrenda ikusi, normalean nahi ez badugu ezer egin haiek, orduan, kenduko dugu hau, ezin dute gertaera aldatu, ezin dute beste batzuk gonbidatu, eta bakarrik ikusi aldute gonbidatuen zerrenda. Bilerara joango diren personen zerrenda. Hemen daukagu gelak, baita ere, baina hemen gela hauek bakarrik agertuko zaizkizue, zuen G-Suite administratzaileak baldin baditu gehituta gela batzuk edo leku batzuk bilerak edo gertaerak egiteko. Niri hemen agertzen zaizkit berritzeguneko gela batzuk, zuei behar bada ezer ezagertu, administratzaileak gehitu behar dituelako administratzaile panelean. G-Suite administratzaile panelean. Orduan, utziko dugu dagoen moduan, eta gordeko dugu. Gonbidapen bat bidaliko diogu ikasle 0 bati edo gonbidatu ditugunei, eta onartu. Baldin bagoaz, hemen sortu daia bilera gertaera, eta orain baldin bagoaz ikaslearen kontura berriro kargatuko dugu horria, eta hemen ikusi alduguia agertu zaiola bilera. Hemen dauka bilera, eta sakatzen badu gainean, ikusiko du nola dauka hor bileraren zehetasunak. Bere kontu, bere korreoan ere, jaso du email bat. Email bat bilerara gonbidatzen. Eta saltzen bada bertan, ikusiko du nola bilera hor dagoen, eta badauka eremu bat jartzeko joango den ala ez. Behar bada ez ala bai. Sakatzen badu baietz joango dela, ziurtatuko du hor egongo dela egun horretan, eta bueltatzen bagara irakaslearen kontura, bada espada berriro kargatuko dugu,
eta bilera gertaeran sakatzen badu, hemen ikusi alduia nola gonbidatu batek, ikasle zero batek, erantzun duela bai joango dela. Hemen dago tik berde bat, horrek esan nahi du ikasle batek ziurtatu duela joango dela bilera horretara. Berdin gertatuko da beste gonbidatu guztiekin. Eta orduan jakin aldugu beti bilera horretara joango diren personak, edo baten batek arazoren bat duen joateko.